Apa, Olaia, kaixo? Kaixo, Ander? Ondo bizi gara? Bai, oso ondo. Gaur Leidei atal berria, konbidatu bereziekin, betiko legez. Gaur emakumeak jarriko ditugu erdigunean. Bai, gaurkoan emakumea surflaria proiektua daukagu gurekin, bertako 3 parte hartzaile datoz podcastera, eta gainera asteburu honetan topaketa dute. Beraz, gozatu Leidei podcast hau emakumea surflari proiektuarekin. Nik euskal surfaren osasuna oso ondo ikusten dut. Mediku asko esan ziaten ezin nuela bueltatu surf egiteraz. Bizipen horiek, olatua aurkitu, ez aurkitu edo ona esan edo ez. Azkenean bizipen horiek dira nire ustez garrantzitsuenak. Jalibara heltzea eta de repente 2 metro terdi 3, izan zen itxela, ni venga, uretara. 10 segunduko revoltoi bat, dek asko. Leide, barealdian, Olaia Elorriaga eta Ander López Lerenak sortzen duten kresaldozia. Irene, June, Miriam, ni esker Leidei podcastera etortzeagaitik. Mila esker zuei. Bueno, emakumea surflari proiektuaren barruan zaudete, 3 profil oso desberdin, baina, bueno, hasieratik hasiko gara. Zertan datza emakumea surflari proiektua? Bueno, emakumea surflari hitzak berak esaten du ez, hor asteriskoa dauka, nahiko garrantzitsua. Eta emakumean hitzak jasotzen dituen proiektua da. Bueno, razializatuak, identitate minoritarioa dutenak, transak, intersexualak, bueno, barnebildu nahi genituen denak, ez da, eta surfa eskusa bezala, sortu genuen emakumea surflari proiektua, eta hortxe gaude ez, bideak zabaltzen eta geroz eta gehiago izaten. Segia da nolabait ere gure mundu honetan emakumeak, egia da gero eta gehiago direla, baina beste errealitate hori ez dagoela horren barneratuta, eta askotan ematen du bizkarrezari garela errealitate horri bere bai, ez? Bai, bueno, oraintxe gaina modan dago, ez dakiten nun sartu, ez? Transak ez daukaten nun jolastu, ez futbolean, ez surfean, ez daukate leku bat, ez? Eta, bueno, guk behintzat parte hartzailetik kasu honetan gurekin badaukate, ez? Modu profesionalean hor talka dago oraintxe bertan, ez? Bethany Hamiltonek egin zuen bere garaian komentario bat, eta bere aurretik atera zan gero Tyler, ez? Horre baita ikusten dira, ez? Keinu batzuk badaude, baina, bueno, bidea oraindik oso luzea da, ez da? Nola ikusten duzu zuek, adibidez, WSL-ak, albidetzen du, ez? Bandera eramatearena, nola ikusten duzu hori? Keinu bat da, txikia, baina... Bai, bueno, nik oso ondo ikusten dut, eta geroz eta visualizazio gehiago identitate minoritario eta ezberdinei, askoz hobeto, ez? Ez gara bakarrak, ez? Binarismo horretan sartuta gaude, eta agian hasi bat pixka bat lehioak zabaltzen, ez da? 2014ean okerrezoa naiz hasi zen proiektua. Oraingo helburuak eta 2014ko helburuak berdinak dira edo, bueno, aldatzen joan dira? Bueno, eske jungera pixkanaka, ez? Hasieran egin genuen topaketa bat, horrela irekia denentzako, eta uste genunean 10 etorri behar zirela, batean 40 dauzkazu, hau zer da, ez? Bueno, jende pila bat, emakume pila bat apuntatu zian, eta nik lori begiratzen nion, segun, hau benetan da, eta orain nola bideratzen dugu guztia, hau ez? Da hortikan, pixkanak aurrengo ikastaroan ja, iruko iztu intzian izen emateak, eta ja seginen helburuak zehazten, ez? Eta, bueno, 10 urte hauetan zehar, moldatzen joan gera. Osa, ezan helburu bakarra egia da parte hartzailea izan dela helburua, uretan emakume gehiago ikustea, baina gero razializatuak, inklusioa ere baita egin dugu, bueno, pixkanaka jungera zabaltzen, ez da? Eta agian LGTBI ere baita hor bueltaka dabil, ez da? Zarautzen hasi ginen, eta gero ja Donostira joan ginen, eta orain gaur egun Deba eta Zumaia ere baita proiektuaren parte dira. Hemen gaude, Bizkaian norbait animatzen dan. Olaia. Bueno, dana hitz egin dezakegu. Bueno, hitz egin daiteke, bai. Miriam, nola sartu zinen zu edo nola gehitu zinen proiektura? Ni amatasunian guztiz murgilduta neon, banara mantzan ja urte batzuk, eta lok deitu zian, ni nator surfetik ere ez. Ama izan horretik nintzen surflari profesional, geho pasan nintzen amatxo profesional izaten saiatzea,
Eta, hori, log deitu zian, eta komentatu zian nahi zutela, errendimenduroko norbait, eta berra animatuko nitzaken errendimenduko klasiak ematea daula, eta Tetrisa inaldizan nun, eta animatu nitzan, pixkanaka klasetxo batzuk ematen hasi nitzan, eta holaxe gauza batek bestea emantzun, geotaten boge jore banekan, maila bajukoekin hasi nitzan ebai, eta konturatzen pixkateren inekan esperientzi hortatik, nola egokitu egoera berri horta, zer ematezian emakumea surflarik, esan guztiz, ninetorren kompetentzitik, eta orduan inberrizan un txipa aldatu pila bat, eta hasi nintzen hasi berriekin, eta izan zen pasada bat. Hasi berriekin hastia, batez ere, hori ez, emakumea surflariek dakan filosofia hortatik, ez dala azkenian komunitate bat sortzia, alduntzia, elkar laguntzia, hori ez, surfa esan du mesela junek aitzaki bat hartuta. Emakumeon saretzea, ez? Bai, hori da. Hori da, bai. Eta aldundu, eta esperientziak. Nik nekana, egia da teknikoki eta lagundu nezaken, baina nahi emakume solarik asko eman dit, erakustiko pixkat, beste alde humano hori, ez? Eta, egia da, oso filosofia arradakala zabaltzen nahi dela, eta uretan eta nabaritzea beste txip bat. Beraz, esan dezagun June eta zu bazaudetela nolabait ere beste alderdi horretan, eta gure beste protagonista hori, Mirene, zuzabiz beste aldean hain zuzen ere, nola llegatu zinen? Ni Getaiarra naiz eta Mirienen laguna, eta bere bitartez iritsi nintzen itxasora, naiz eta Getaian bizi ni ondartzera ez nintzen segula gesten, eta gehiago naiz lehorrekoa. Eta, itzakia, surfa itzaki bada. Niretzako surfa itxasoa da. Eta itxasoarekin harremanetan sartzea. Hori izan da, emakume surflariaren lehenengo pauso hori, eta gero topatzea nerekin eta beste hainbat pertsonekin, emakumeak edo, eta horre itxasoarekin zenolako harremanak eta ze bilatzen dugun hor surfaren bitartez, eta ez dela hainbeste olatu hartzea eta olatuaren gainean jartzea, baizik eta bestelako harremanak egitea eta itxasoarekin nola harremantzen garen da baita ere nola harremantzen garen geure artean, ez? Eta oso polita eta apurtzen ditu beldurrak eta traba asko. Eta horre iritzi asko. Ze motatako trabak eta horre iritzi esari zara? Trabak gai garen askotan ez, tabla baten gainean jartzeko edo itxasoan sartzeko tabla batekin edo irtetzeko itxasotik eta laguntza eskatzeko eta laguntza hartzeko eta geure artean zenek dakin eta zenek ez eta olako beste taldekidetasun bat sortzen da hor. Emakumeon talde batean murgiltzea bai laguntzak ematen ditu, edo errastasunak. Horregaitik, azkenean zu Getariakoa izanik, inoiz uretaratu ez izatea proiektu hau ezagutu arte, zer izan zen bultzatu zintuena horre? Konfiantza sentitzea. Babesgune bat. Babesgunea. Bai, bereziki sentitzea ez nuela ezer demostratu behar hor, ezta? Eta talde horretan babestuta sentitzea eta konfiantza sentitzea. Azkenean, emakumea surflariari buruz diardu gaur, baina agian gure ikusleek ez dakite eta entzulek zertan, ze motatako ekintzak egiten dituzuen, ez? Monitore gisa zaudemen, Miriam, zu ikasle gisa, orduan badakigu surf klaseak edo elkar topaketak badauzela, baina zer motatako jarduerak egiten dituzue? Egite ditugu ikastaroak, eta gero, hasieran ikastaroekin bakarrik hasi ginen, baina ikusten genuen bazegoela demanda bat jarraitzeko, ez? Orduan, esan genuen, hasiko gara ber bidaiak nola ateratzen diren, ez? Eta surf bidaiak egiten hasi ginen. Surfariak, neske emakumeon surfariak. Bai, egon gara Estitxu Estremorekin Galizian 4 urtez, Marrokosera joan gara, gero emakume surflaritik ez zegoen bideratuta, baina bertako lagunak elkartu eta Maldibetan ere bai egon gara, orduan, gure artean bidaiatzen hasi gara ere bai, eta esperientzia izugarria da. Zenbat emakume batera, gutxi gora bera, joan zarete? Eskeni pixka burua juteze batzuta. Eta ez diotin hori ez esan nahi. Eta goatzen naiz Marrokosera behin 28 emakume joan ginen. 28? Aldi berean? Hori koordinatzka. Aldi berean. Claro, gainera Marruekos, eskenean Maldibasera gian errezagoa da, ez? Beharku batean, tal. Hasi ginen oso goian, eta gero ja konturatzea, azkenean
koordinatu baino, hasi bartzela polizila eta esan ez, hau poliki-poliki. Eta nola kudeatu zenuten bidai hori? Bueno, pues, algen izan genuen moduan, ez? Jendea parte hartzaia dira gehienak, eta bueno, ezagutzen gera, orduan, oberena, nire ustez trukoa dago, denara eramatea eginda, ez? Udalekuak izango alira bezala, eta justo pare bat trago hartzeko denbora utzi, eta benga, orain surfa, orain bazkaldu, eta horrela ez da inor desperdigatzen, ez da? Eta gero ja asiginan geizten, eta 15 pertsonakin hasten gara bidaiatzen. Bueno, 10 urte gora dihoazte ere bai. Eta hauek bidaiak, eta gero ja asigera egiten topaketak ikastaro ondoren, lehen bat honetan daukagula, eta udazkeneko ikastaro ondoren bazkaria ere bai. Orduan egiten dugu horrelako borobil bat. Ekitaldi borobil, neguan zaila goitez gure da sartzea, baina azken aldian Mirianek ikasle desentea dauzkan neguan animatu direnak ere bai. Eta hor bertan, ja, entrenamendu funtzionalak, bai Donostian Egalaken eta Zarautzen Lasalan. Orduan, bueno, gure artean banatzen ditugu, ez? Egia da, tailerrak ere bai egiten ditugu, Asturu honetan eduki dugu queer tailer, mugimendu tailerra, Bartzelonatik etorri dira 2 pertsona, barne formakuntza ere bai gure artean, monitoren artean, kontzientzia hartzeko, eta hor egon ziren estitutan Miriam beraien esperientzia kontatzen. Bueno, pixka bat, ez, barnekoa zaindu, gero kanpokoa ere baita zaindu alizateko, ez, da kontzientzia hartu deno batera, ez da. Nolabait ere harrigarria da, ze gaur egun egia da gizarte likido honetan, askotan jendia elkartzea ekimen baten inguruan supersaia badela. Eta zuek nolabait ere, kontzentrazio potere hori badaukazue, edo horrela deituko diogu, eta egia da kapazitate hori badaukazuela. Nola lortzen da, edo zein da gakoa? Lan ondia da batzetik. Bai, ez? Nik ez dauzka seme-alaba, baina igual hau da nere txikia. Egia da gertatu egin dela, adibidez, euskararen mundu honetan ibili direnak existitzen ziren euskara elkarteak eta horrelako kontuak, eta horrelako elkarteak edo elkarteek indarra galdu dute, ez daukate bultzarik, eta azkenean salbuespen noski, zuek antzeko zer ari zarete biltzen, ez? Osea, elkarte bat hor, mugimendu bat, eta atzera begiratu eta jendea dago. Zer nahi dut, hori? Bueno, honek badauka, ez, bere zentzua azkenan behar bat zegoen, ez da, eta behar hori handitzen joan da, eta jendea junda ikusten zer den hau, eta esan, nik horrego nahi dut, oraintxe gaude momentu batean, horren urtea 10. urtea dela, eta igual estan bai bat behar degula jakiteko norantza jun, eta zeizaera hartu, ez, zeren azkenan zuzendaritzan 2 gaude praktikamente, eta laguntza behar dugu. Osea, ez da sostengatzen birekin bakarrik. Orduan, bueno, ikusiko da. Zabaldu dozue laguntzen bide hori? Bai, bueno, hasi behar gara parte hartzaileak parte hartzera ekartzen, gure gana hurbiltzen, eta, bueno, badauzkagu ideiak, denetari daukagu, azkenan emakumea surflanin askotan ez, behar dugu abokatua, ateratzezan. Behar dugu orain bankuko ateratzezan. Badauzkagu, ez, orduan, pixka bat aprobetxatu perfil ezberdinak, elkartea hunditzen joateko, baina denon artean, ez da? Ez izatea bakarrik 2 pertsonen kontua. Adibidez, diru laguntzen aldetik jasotzen aldozu edo zelan lortzen dituzue diru sarrera? Bai, udalak laguntzen gaitu, bai Zarauzko udalak, Donostikoak, Debako udalak ere bai berdintasun sailak, 3 herrietan, eta gero guk internazionala daukagu, laguntza internazional bat bai on-site fundazionek ematen diguna, oraingoz, eta, bueno, gero kolaboratzaileak, ez? Badago hor bodegia, badago abian, nagoek, materiala edo alduten moduan laguntzen gaituzte. Orduan, diru laguntzak eskatzen lan handia da. Bai. Paperena hori azkenan hori da pixka bat gehien kostatzen duena, ez? Baina, bueno, nik hau montatu nun surfa egiteko, eta hain naiz denbora gehiago pasatzen ordenagailuaren atzean. Baina, bueno, hau dago ere bai, eta gero bere fruituak ematen ditu. Nazioarte mailan halako mugimendurik baldago? Guk on-site fundazionekin badakigu emakume batez arrazilizatuen diru laguntza direla, baina surfan inguruan Sri Lankan uste bat badagoela emakumeen surfa mugitzen duena, baina ez dago horrela gurea bezala nik ez dut ezagutzen. Aitzindariak basarete, edo horrela esango dugu? Inguru hontan, segurazki. Inguru hontan bai. Bueno, Miriam aintzindaria dugu emakume hon surfan, ez? Orain dela urte asko hasi zinan surfean,
aintzindaria gainera, lehenengo emakumea izan zinen, agian, surfa desberdina, maniobra desberdinak egiten, profesionalki Euskal Herritik atera zinen lehenennetarikoa. Zeran ikusten dozu evoluzioa, surfak egin duen evoluzioa eta bereziki emakumeotan? Bueno, nik uste sentitzet aintzindari desente izan gehala, ez? Zeba, zure amanda garaian ebazian aintzindariak, geho nire aurretik beste batzu bat zeuden, geho ni etorri nintzen, eta saiatu nintzen estitxu estremokin batea, atiak irikitzen, eta hor bide bat zabaltzen, baina egila da, nitik urrengotare, salto badaola. Orduan urrengoak ere, Ainara eta hauek emateu ere aintzindaria diala nahi eta hauek. Orduan, oso mantzo dijoa, nik uste, behintzat profesionalki bide hori joa, baina... Baina bai aldatu egin dela nola baiteren mundua, zikera purtsu bat, esan nahi dut, zure garaian... Bai, noski aldatu dala. Aldatu da arlo guztietan, ez? Baina nola baitere emakumearen ahalduntze horretan ere bai, ez? Bai. Behintzat, ni guain konstiente hona, ni aldundutan egon, eta nik nire ekintzekin demostratzen nun, ez? Nien itzan gai gauza hauek asaltzeko, ez? Da guain ere ikasten nahi naiz. Baina... Estitxu da bilok euki genuen aukera bat, igual proporzionalki igual gehiago berko luketela gaur egungo, garaziarian enadia, bat oso janiretan ete daueke bai indartxu, letire hor dabil, baina burruka handia egiten, ez? Azkenian, hor bai igual berdin dudala pixkat mutilekin, gure garaian, gure mailan zeuden mutilak zeskaten asko laguntza gehiago, da izian ja inbertitzen etxetan, eta pixkat etorkizunean pentsatzen, eta guk, ez? Alde hortatik igual bai aldatu dela, baina ez dakit honeako izan dan, otxarreako mutilentzat eta pixkat berdin dudalako zaila izaten jarraitzeko, gila esan. Baina garai batean, emakumen zirkuitoa, zirkuito horrek apenas zuen jarraitzailerik. Eta orain, gehiago eta gizonok ere jarraitzen dugu, esan nahi dut, eta hori da bada pauso handi bat, nola baita. Bai, igual oso exigentia naiz, eta... Baina egia da, ez? Hor... Eta beste kirol batzuetan ez dago, nik behintzat ez dut ikusten. Bai, dirusarietan eta ekualitu hori eman zen, eta jarraitzaileen mundu horretan ere bai, ez? Nabaritzen da, emakumeen zirkuitoak badituela jarraitzaileak. Eta beste kirol batzuetan, eta oin egia da probak, emakumeak paipera, venga. Gizonekin alkalbanatzen dute zirkuito bat, eta hori izan da kriston aurrera pausua. Bai, surfia nahi dira, bai. Bai, aldatu dira gauzak eta eskerrak, ez? Orain badago, noski, aurrera. Horaitik egin behar dugu, ez? Emakume hontxandak ez bota egoera txarrenetan. Eta horrelako gauzak ikusten dira. Bai. Lehenengo mailan eman da, baina horarteko bidea ikusi beharko zen nork tolkan borroka gehiago, ez da? Hemen hain biranola dauden, esan ditu hemengoak borroka batean daude, bidai pila bat egiten, sponsoretaz bizi behar dira. Bai. Saldu hartu beraien gorputza edo soldu. Hor sartzen dira, ez? Ez luko horrela izan beharko, ez da? Azkenean ez dut uste Australian horrela denik, ez Hawaien, ez horrela. Hori, interesgarria da, askotan gertatu izan da, emakumeek saldu egin behar dutela nolabait ere euren gorputzak babesa lortzeko. Hori... Edo gizonak baino gehiago behintzat, ez? Gaur egun jada gizonak bai. Edo markek bilatzen zituzten emakume batzuk. Hori da. Bai. Mota bateko. Gertatu zaigun, Europako txapeldun bat, urte batian, eta sponsorrak eskatzen zion, bere kurrikuluma jakin aurretik nahizun bere argazki bat. Hori gertatu, Silvana Limaren kasua famatua izan zen, ez? Azkenean... Topera eta tabla zuria. Bai. Bai, ez, azkenan hori bere gorputza saltzen duenak aukera gehiago dauzka, surfean ondo egiten duen pertsona emakume batek baino, hori igual, pentsatu behar da pixka bat. Jende asko komentatu digu hori bai, ez? Sare sozialen garrantzia gaur egun. Brutala. Izan ere, askok esan dute garrantzitsuagoa dela Instagramean famatua izatea, surflari ona izatea baino. Bai. Horrela dago patioa, ez? Baina hala da. Ni ja hortik oso kanpoa gehatzen naiz, baina nik ustetena, baina reperkusio gehiago daka. Horrek, barrigarria da. Emakumea surflari txikienen gana heltzen alda? Ikusten dugu emakume gero eta gehiago uretan, baina proiektu hau nola heltzen da txikienen gana? Amatxoak ikusten, ez? Referentea? Referentea dira. Hori mazek badaukazeo zer esateko, ez?
Bueno, ez bereziki, ez gea txikiekin ez deu lan iten. Bai, komentatu izan deula, igual inberko litzakela zerbait, baina berdiare bai emakume monitora gehiago eredu, ez? Azkenean ez gea, gaudenok ez gea danea iristen. Eta izugarrizko lana da, zeuretan emakume pila gaude, baina gila da, nera bezarotik bera oso gutxi daudela. Baina, adibidez, asteburu honetako topaketan, baldago zeo zer agian gazteontzat edo, bueno, parte hartu alduten ekintzarik badago? Guk zabaldu genuen 16 urtetik gorakoentzat parte hartzea, eta umeekin oraindik ez gara ausartu, ez? Bai, ez dago lehiaketarik berez, ez? Ez, guk egiten dugu jolas bat, ditzen diogula bere garaian egotezan kantauri surf lehiaketa antzeko bat duela urte batzuk bazaben nik hor lehiatu. Lehiatu. Parte hartu nuen, garai hortan Troitiño eta Larrañagarekin, ez? Haiekin ikasi nuen. Eta zegoen onlako txapelketa bat, eta hortikan hori eredu hartuta, gu gurera ekarri dugu, eta egiten dugu, aurten wave eskia, longboarra, gero dago ere bai body surfa, eta body boarrarekin jolas bat. Eta hori irabazten duena, puntuazioan arabera, gero saria daude, baina gehiago jolas eramat ditugu. Hitz egin dezagun ondo iruditzen badi mazaizu apurtxu bat asteburuko programari buruz. Egitarauari buruz. Horia. Kontzertuak egongo dira, surfaz aparte zeo zer egiteko, edo beste zeo zer egiteko aukerarik izango da, edo... Bai, dago izangoiz jogarekin hasiko gara. Gero ja jarraian datoz ikastaroko parte hartzaileak bai longboarrean, bodyboarrean eta wave eskian. Eta parte hartzaileak ez direnak ere bai, irikia da, denentzako da. Da topaketa bat gu ikustarazteko eta jendeak ezagutarazteko. Eta gero bazkaltzera goaz, denok elkarrekin, Lakari kooperatibaren laguntzarekin, berretako bat emakume surflaria dela ere bai, eta arratsaldean ginger taldea joko du. Hauek ere parte hartzaileak izan direlako, eta zarauztarrak orduan, esan dentari daukagu. Dana zarautzko ondartza inguruan, non bereziki, ze oso luzea da, Munoan da. Munoan da. Ba aldato solatuak edo Claro, egia da, zer gertatzen ari da. Botoiari eman diogu, baina ez dugu kasurik. Zer gertatzen ari da aurten? Udaberria superkaskarra izaten ari da. Igual dara maguz, bi aste edo gehiago. Osea, 2023ko udaberria, ez dakit, hemen eskarmentu gehien dekonak, zuko oroitzen alduzu horrelako... Udaberririk? Ez, gehiago igual udan bai izatezia da, ez? Baina udaberria... Nola aurreatzen nahi dan, hori izangotean, eta guain emateu berriro pixka tendentzia galdatzea jala, eta haber ja martxa hartzeun. Ez, ja pasadeu, eta egia hainbeste egun ez galernari gabe, zer gabe, harrigarria izan da, ez? Igual itxasuan temperatura ere askarrigo da, termika horiek ez dute saltatzen, ez dakit, zein dan movida, baina bai harrigarria izan da, indun beruakin eta aldaketa horiek ez izan, ez? Egia da, udan ez dela leidei garaia da. Horre, ez podcastari propaganda purtsu bat egiteko. Ez, baina normalean egia da, leidei egun luzeak ditugula, asteak eta asteak, baina sikiera metro erdi, jo que se, tabloiarekin nuretaratzeko zerbait, ematen du itxasua, dago glas, flat. Bueno, guen konfiantza izan dezagun, ez, ja, pasaitu gula hauek, eta ja... Baina, bueno, bestela, plan berik badago, zapaturako edo... Egingo dugu zerbait, itxasuan sartuko gara berdin, eta ondo pasako dugu. Eta garagardoak izango dira. Hori badago. Gainera, dena beterik dago, ez? Bai, beteira ekintza guztiak, eta indikan itxaron zerrenda daukagu, ze arazoa hor dago, ez? Ez dauzkagula monitore nahikoak inbestegako. Eta orduan nik hemendik deitzeiet emakume surflariei, monitore izan nahi badute gurera etortzeko, eta praktikak ordainduko ditugula. Ze behar dute monitore izateko, tituloa? Bai, tituloa eskatzen da. Ze titulo lehenengo mailakoa, ez? Bai. Hemen ematen da, así que... Bueno, ala ere, baskarira eta kontzertuetara... Hori bai, kontzertuak doakoa dira, orduan etortzeko nahi dunak. Salaketarekin joan baino lehen, beste galdera bat egin behar dugu, ze aurten Bilbao Surfing Festivalean egon zineten, bertan ikusleen saria eraman zenuten etxera, Ritzi Goiak egindako dokumental bategaz, ez? Zelan sortu zen ideia hau? Bueno, berez gu ez gindoazen inora, guk egin genuen dokumentala guretzako. Eta Ritzik esan zuen, aurkeztu behar dugu nun baiten da,
bueno, zuk ikusten badezu, ez? Gu pixkat horrelagoa, sobre la marcha. Eta esan zion, hau dago, surfin festivala dago Bilbon, dani, aurkeztu, abertze pasatzean. Eta hortik haseinan panelak egiten, haseinan jende animatzen, eta, bueno, etorri izan autobus bat beteta. Eta, publikoaren saria emantzen dute. Eta proiektua berez zelan sortu zen, zu honi historia kontatzeko... Bai, baina zan gehiago gure parte hartzaileen artean banatzeko. Azkenean bereak ere bai oroigarri bat edukitzeko, eta bueno, elkar banatzeko zer da, baiek ere ikusteko surfean, opari gisa edo. Eta, bueno, opari hau jaso genuen. Eta ikusgai dago edo publikoki? Oraindik ez, zeren Donostira doa, eta hor gaude zai, Donostin noiz aterako dan, baina gabiltza mugitzen, badakigu zine modelon Zarautzen ere aukera edukiko dugula, aurten, ikusiko da zen momentu da, baina aterako dugu. Baita gero ja zabalduko dugu. Zain egon gara orduan. Eta salaketa baino lehenago, fastchecka. Bale. Aurten jarri dugu horrela atal berezi bat podcastean, eta egiten dugu erantzun azkarreko test bat. Orduan... Mireneri... Badakitze galdera egingo diogun. Bota. Txisa egiten dozu trajean? Ez. Claro, eske surflaria txikitatik ez bazara agian oso superarraroa egiten zaizu hau, zelan ikusten dozu. Ez dauka trajerik. Bueno, lagatzen dizuten trajean, bai egin daiteke ez? Lagatzen baldin badizute traje bat, orduan ez egin txisik. Bueno, ez dago jendea egiten duenik fijo. Hombre, egongo da, baina. Zuek bai, ez? Ni nerian bai. Nerian ere bai. Neguan gehiago. Neguan gehiago. Termostatoak salto egiten dagoelako, ez? Hotzarekin eta... spot bat, olatu bat? Zarautz. Bai, ni berdina esango dut. Hortxe bizi naiz, eta parean daukat. Egun perfektu bat? Txandapasa egin daiteke? Txandapasa, venga. Mirene, egun perfektu bat. Despejatu bat, eta begiratu alizatea nola datorren seria, ez? Suave. Ikasteko, ez? Bai, benetan. Gozada bada baita ere begiratzea, ez? Ni baita, ez? Glasi, eguzki, haualdi ona, inorrez ureta. Hori ez dakit existitzen da. Utopia bat, ez? Baina, bueno, itxasoa sartze hutsa egin alizatea, bintzat, ja niretzeko perfektua da. Erreferente bat, surflaria izan daiteke... Miriam. Ona? Nire gila esan, gaur egongo ikuspuntutik dakaten edozein ikasle. Venga, ni estitxu esango dut. Estitxu estremo. Ondo. Lehiaketa munduan murgilduta zaudete horrela? Jarraitzen duzue? Bai. Aurtengo txapelduna, edo txapeldunak? Stefani. Ez dakit, Karisa ere fuerte dago, Keitire hor dabil, arte joka... Bai, berdinak ez, Stefani, Tyler, bai hortxe dabil bueltaka, bueno, Karisa ere bai, eta hor gaztetan Simmers, ez? Simmers. Zuretzako izan hauek guztiz ez ezagunak. Ez ezaguna, benetan. Bueno, 2 urte daramazu surf munduan, ez? Emakumea surflari proiektuan edo. Hori da, emakumea surflari proiektuan. Hori da, emakumea asterizko surflari proiektuan. Lasai, ja. Gero badator holandesa hau ere bai, ez? Kristona egin duena orain Salvadorren... bai, nola da bere izena? Atera da Holandatik. Bai. Tibander. Bai, bueno, a ver, Holandakoa da, baina berez... Ez da bizi Holandan. Ez. Orduan, ni ere, bueno, ez dakit. Deuston jaio nintzen, baina... Ja. Eta oin salaketarekin, ez? Bai. Gonbidatu guztiei eskatzen diegu salaketa bat egitea. Bai, honetan, surfaren inguruan edo surfaz gehiena amorratzen zaizuen zeo zer. Azerretzen zaituen... Edo zer gauza, Miriam. Nik uste informazio gabeko taulen alokairuak. Interesantea. Zergatik esaten duzu hori? Bueno, nik uste itxasua jendiantzat leku arrotza da, arrisku asko dago, eta alokatzea juteia idei jakin gabe, gertatu izan zait, hori, klase batetik atea da ikusi 2 pertsona itxasoratzen neguan bate idei gabe, korronte tartian, da ez dakit ardura bat bezala ez, hartzen nire gain, eta horrek amorratzen hau liokete utzi beharko. Bai, ez dago kontrolik, ez? Dirua erditik, orduan... Bai, ni uste hori... Bai. Bueno, badaudela kortxo handi joazten emakume batzuk ere kontrolatzen dutena eta pikoan egon daitezkena, ez? Ez direla zertan geratu behar albo batean, orduan, denontzako da itxasoa eta egia da
maila bakoitzak egin behar duela nun sartuta nola ez, baina errespetu hori ez da, denentzako errespetua. Zure kasuan? Ni lehorrekoa naizela ez. Bueno, 2 urte daroazu uretaratzen, orduan zeo zer ikusi dozu? Bai, esango nuke lurralderen artifizializazioa, ez? Olatu artifizialak eta sorkuntza proiektu horiek, ez? Landa eremuan edo behintzat natura eremuan eraiki nahi diran horiek, ez? Horiek dira igual gehian amorratzen. Zuen salaketa. Bai. Ondo. Bueno, pues super gustora ibili gara, baina ja penarekin, baina agur esan behar diogu gaurko atalari. Bukatzeko gonbidatu guztiei eskatzen diegu abesti bat, kanta bat. Ez dakite... Emakumea, zuzlari... Ekitaldi horietan eten barik... Bai, Gingerrena, ez? Larun batean dator eta iso dauka abesti famatua. Hortaz, hori jartzen badugu, primeran. Talde Zarauztarraren abestia, ez? Beraientzako, dedikatu. Neskak, mila esker gurekin egotearren, sorte itzela larun bateko topaketarentzat eta zuen proiektu ikaragarriarentzat. Mila esker. Eskerrik asko.